Ikasgaietan normalean zerbait egin beharko dugu aurrera jarraitu ahal izateko. Eta orduan, erantzunaren arabera, norabaitera, alde batera edo bestera joango gara. Hori da ikasgaiak duen ezaugarri berezia. Normalean, galderak erantzun beharko ditugu aurrera pauso horiek emateko. Ze erantzunaren arabera esan bezala, joango gara 3. orrira edo 5. orrira. Galdera horiek batzutan erantzun automatiko dutenak dira, eta beste batzutan, honen kasuan, adibidez, eskatuko diote erabiltzaileari edo ikasleari zerbait idaztea. Orduan, galdera erantzun automatikoa duten galderek ez dute bestelako jarraipeni behar automatikoki, esango diote ikasleari ondo edo gaizki erantzun duen, bai? Beraz, kalifikatzerakoan ez diote irakasleari bere biziko lanik emango, baino galdera hauek bai. Ikusiko dugu nola kalifikatu ikasgai bat. Orduan, lehenik eta behin, hauxe da ikasgaiaren lehenengo orria, entzungai bat entzun behar zuten eta gero argudioak zerrendatu. Orduan, joaten bagara ona, txostenak, zeneko tartera, hor ikusiko dugu zein ikasleek erantzun duten. Erantzunak 2 motatakoak izan daitezke. Ez osatua, horrek esan nahi du, hasi dala baina ez duela bukatu. Eta honek esan nahi du ordea, hasi eta bukatu egin duela. Ez osatua hau litzake, ez diozu erantzunik eman galdera honi. Ez diozu etzan eman galdera honi. Barruko guztiak eta pauso guztiak agertzen dira, baina horrek ez du esan nahi ikasleak denak egin behar ditunik. Ze hemendik agian ona joan da, edo agian ona, eta gero bai, hemen ikusi behar dugu hori. Ikasle batek bukatu duela saiakera eta beste batek ez. Goazen kalifikatzera. Kalifikaziorako automatikoki agertuko zaigu amaitu duenaren saiakerak agertuko zaizkigu. Eta gainera agertuko zaizkigu kalifikatzeko dauden 2 galderak. Beste guztiak ez zaizkigu erakutsiko. Eta hemen agertuko zaigu galdera, hemen berak idatzitakoa, eta hemen guk feedbacka emango digu. Hemen feedbacka emango diogu. Eta, hoi da, eta itxoin. Eta puntuatuko dugu. Ondo. Eta hemen sakatzen badugu, hemen hurrengo galdera agertuko da, eta hemen berak emandako erantzunak. Oso ongi egin duzu. Hala. Bat? Ikusten da? Eta horren agertuko zaizkigu, bere kalifikatu, eskuz kalifikatu beharreko gauzak, kalifikatuta, eta hau sakatzen badugu, bidaliko dio, mezu bat ikaslari esan ez. Aizu, irakasleak kalifikatu dizu ikasgaia. Ados, gogoratu hori, ez dela beti gertatzen galdera guztiekin, baizik eta nolabaiteko eskuz erantzun edo eskuz kalifikatu beharreko galderekin gertatzen dela. Besteak automatikoki emango diotelako erantzuna ikasleari. Ez daka misterio asko gehiagorik. Gero noski, hau kalifikazio liburuan sartuta balin badago, kalifikazio liburuan agertuko zaio honen kalifikazioa.